Gaur aurkeztu dugu Irungo Boska Milak Saldo Foundation aurten babesle bezala, eta berriz ere goiz guztian kiloraren inguru horretan jaia sortuko den egun berezi batean. Beti bezala hasiko gara eguna txipitxaka paseoekin, gero ere boska eta milako lasterketak. Aurten ere Euskadiko txapelketa izango du hemen Irunen boskako lehiaketan eta baita ere milako lasterketarekin. Eta gero ere urte bezala handbike eta gurpilko aulkiak lehiatuko dira ere mila horretan. Gero ere berrikoak izango ditugu hemen lehiatzen, ez da lasterketa lehiakorra, baina inklusio hori zabaltzeko aukerari izango dugu, eta bukatzeko mila solidario hori berriz ere bizaren aurkako elkartuari euro solidario hori lortzen saiatzen izango dugu 12 eta 10etan, eta espero dugu jende asko berriz ere gerturatzea eta parte hartzea, ez? Gero esan duzun bezala, asteburua Irunen behigain izango da, bai eskubaloiko erregekoparen final horrekin, eta txirindarekin batera, San Pedroko froga horrekin ere, orduan Irunen izango dugu kirol pilo bat, eta espero dugu jendea gerturatzea, parte hartzea, eta disfrutatzea.